Kaixo guztioi, bideo honetan 72. ariketa egingo dugu. Ariketa hau daude aterata JM Eramendiren apuntetatik. Eta honelako zerbait planteatzen digute, higidura parabolikoa landuko dugu, eta esaten digute, pago azulek jaurtiketa askia egiten duela, hau ez da enuntziatua, baina da egingo du marrazkia. Esaten digu 2,05 metroko alturatik egiten duela. Ja esaten digu altura horren balioa dela 2,05 metro. Vale, esaten digute botatako angelua, hau da, ongeluak horizontalarekin sortzen duena hasierako abiadura eta horizontalak direla 37 gradu. Esaten digute, baloiak egingo duela bezalako higidura paraboliko bat, eta saskira sartzerakoan, ematen digute saskiari buski informazioa. Alde batetik altuera direla 3,05 metro, eta beste alde batetik Pau Gasol eta saskiaren arteko distantzia horizontala direla 4,37 metro. Orduan, hau guztia jakinda, fijatzen bagara da aurretik egindako ariketa 71 ariketaren antzekoa, zergaitik ematen dizkutelako bi balio, aldi bereko bi balio, hau da, eta gaitz honetan berriz ere izango dira posizio horizontala eta posizio vertikala. Egingo duguna da, hasierako datuekin sortuko ditugu gure higidura ekuazioak, higidura ekuazio horiekin sartuko ditugu bi baldintza hauek ekuazio sistema bat egiteko, eta ekuazio sistema hori ebazten dugunean lortuko ditugu bai hasierako abiadura eta fijatuko gara zeintzu diren ariketak eskatzen dizkiguten gauzak. Hauek dire higidura parabolikoaren higidura ekuazio orokorrak. Isa ardatzean eta I ardatzean, hemen jarri ditugu ariketak ematen dizkigun parametroak, pelotaren hasierako posizioa ardatzak horrela jartzen baditugu, hasierako posizioa horizontala izango da 0 metro, baina nola guk erabaki dugun altuera izatea 0 altuera, baloia egongo da 2,05 metroko altueran, hasierako altueran. Horretaz aparte, V0-ren balio ez du ezagutzen, baina alfaren balioa bai 37 gradu. Beraz, V0 izango da V0 bider kosinio 37, kosinio 37 balio du 0,8, eta bestetik V0 izango da V0 bider sinio 37, eta sinio 37 balio du 0,6. Hauek guztiak sartzen baditugu gure higidura ekuazio orokorretan, lortuko duguna izango da honelako zerbait. Posizio horizontala, abiadura horizontala, posizio vertikala eta abiadura vertikala. Vale, esan bezala, aldi bereko bi informazio dauzkagu. Zeintzuk izango dira, saskian dagoenean pelota eta pelota saskitik sartzen da, saskia sartzen dugulako, posizio horizontala izango da 37 eta altuera 3,05. Beraz, informazio hau lehenengo eta hirugarren ekuazioetan sartzen badugu aldagaiak agertzen diren lekuetan, lortzen dugu hau bezalako ekuazio sistema bat. Bi ekuazio ditugu eta ezagunak dira hasierako abiadura eta denbora. Denbora hori izango da pelota askatu dugunetik saskira heltzeko behar izan duen denbora. Aurreko bideoan 71. ariketan komentatzen genuen zeintzuk ziren ekuazio sistemak ebazteko metodoz berdinak. Aurrekoan egin genuenaren berdina egingo dugu, askatuko dugu V0 lehenengo ekuazioan, eta hori daukagunean sartuko dugu bigarren ekuazioan, denbora eta V0 lortzeko. Askatzen dugu hemetik V0, egin duguna da hau zatitzen pasatu, hau zatia ematen du 5,46, beraz daukagu V0. V0 hori izango da gero hemen sartuko duguna, hain zuzen ere hemen. Orduan geratzen zaigu, 3,05 berdin 2,05 egi 0,6, eta V0 lekuan hau sartzen dugu, bidertek, enlako meratzitek arratu, T eta T joan egiten dira orduan. Horrein egiten duguna da, hau bestaldera pasatu, 3,05 minus 2,05, 0,6 bider 5,46 ematen du 3,28, eta hau berdin geratzen da. Honen arteko kenketa bat ematen du, beraz, bat berdin 3,28, enlako meratzitek arratu. Horrein egin duguna da, hau bestaldera pasatu positibo bihurtzeko, eta hau bestaldera negatibo bezala. Beraz, 4,9 erratu, berdin, 3,28 bat, 2,28. Hemetik askatuko dugu T, eta jakingo dugu zein unetan baloia ona heldu den. Beraz, hemetik askatzen dugu T, horretarako hau zatitzen pasatzen dugu, eta gero erroka erratua. Ikusten dugu 0,328 pasatu igaro ondoren pelota saskira heldu dela. Baina ez digut eskatzen zenbat denbora behar duen, baizik eta zein den hasierako abiadura saskia lortzeko. Hasierako abiadura hori izango da, hemetik eskatuko dugu, T agertzen den lekuan jarriko dugu 0,38, hemen jartzen dugun bezala, eta ikusiko dugu baloiari 8,03 metroko metro segunduko hasierako abiadura ematen badiogu, pelota momenturen batean saskiaren barruan egongo dela. Egin dugu B atala. Orain egingo dugu C atala, eskatzen dugu zein abiadura izango duen baloiak saskira heltzean, horretarako kalkulatuko dugu denbora hau pasatu denean
zein izango den bere abiadura horizontala eta zein izango den bere abiadura vertikala saskian, hau da, T hau ordezkatuko dugu bigarren eta laugarren ekuazioetan, abiadura horizontala eta vertikala ditugunean abiadura totala lortzeko, vektore baton modula edo Pitagoras erabili dezakegu, eta hori egiterakoan ja A atalarekin sartuko gara. Egin dugun lehenengo gauza da, bigarren ekuazioan, V0 agertzen den lekuan, V0-ren balioa sartuko dugu, ja aurreko ataletik kalkulatu dugulako. Beraz badakigu, VX izango dela 6,42 eta konstantea denez beti izango da berdina. Bai hemen, bai saskian, bale. Abiadura horizontala beti da 6,42. Abiadura vertikala, laugarren ekuazioan, hau bai aldatuz doa, V0 agertzen den lekuan sartu dugu 8,03, eta horretaz aparte, T agertzen den lekuan sartu dugu 0,78 hori delako azken finean, ona heltzeko behar duen denbora, beraz 0,78 segundi igaro direnean, pelota hemen dago. Eta ikusten dugu, lortzen dugun abiadura dela negatiboa. Hori logikoa da, ze pelota ial hartu du bere altuera maksimoak eta berantza doa, eta berantza joatearen adierazpena izango da abiadura negatiboa izatea. Abiadura negatiboa zen nahi du pelota bera ari dela mugitzen. Horretaz aparte, behi dauzkagunean abiadura horizontala eta abiadura vertikala baloia saskian dagoenean, eskatzen dugutena da zenbatekoa den abiadura, ez abiadura horizontala vertikala. Horretarako, abiadura vektore bat denez, kalkulatzeko bere modulua egiten duguna da osagai bakoitzaren karratuaren batuketaren erroka erratua. Hau da, Pitagoras erabiltzen dugu. Sartzen ditugu 6,42 eta -1,84, ateratzen zaiguna da 44,6, eta erroka erratua egiterakoan ikusten dugu, pelotak saskian izango duen abiadura direla 6,78 metro zati segundu. Ez dugu esan, baina izan daiteke abiaduraren balioa behatalean jarraitzen dugu, abiaduraren modulua emon beharrean nahi duguna kalkulatu da abiaduraren vektore. Abiaduraren vektorea jartzeko egin behar duguna da osagai horizontala bider I vektore unitario horizontala, osagai vertikala bider J vektore unitario vertikala, eta gauza honetan hau positiboa denez eta hau negatiboa, hau bezalako adierazpena, bale? Hau da vektorea adierazteko modu bat, eta hau da vektore horren modula. Txartu ulertu eta ziren ulertzen duen jarri behar genuela ibilbide ekuazioa, eta ibilbide ekuazioa da jartzea I izaren funtzioan, baina jartzen duena da igidura ekuazioa. Igidura ekuazioak dira hemen lortu ditugunak, beraz atala hasieratik egin dugu.